uste ez direla gauza hundirik egin, lau urte. Bueno, zuek zure balorazioa edukiko duzute, baina ni udaletxetik ikusita, aholkulari bezala, baina ez dut uste gauza hundirik egin direnek. Badaude proiektu batzuk, uste dut ona izango direla auzoarentzat, ez? Bulebarizazioa, eta nire ustez gai bat egin behar dena eta gu askotan proposatu duguna izan da igogailuarena. Goiko aldera igotzeko uste ez dela inbeste diru hor jarri behar eta jende adinako jendearentzat eta umeekin dabiltzan bizilagunentzat oso erabilgarria izango dela eta bizitza asko hobetzen duela uste dut. Bulebarizazioa segurazki, egingo da, egia da oso mantxo dijoala, baina, asunto hori espero dugu denbora gutxitan aparkalekuak uste nahiko gaizki edo modu txarrean daudela eta hori buelta bat eman behar zaio. Gauetan argi gutxi dagoela segurtase puntuak eta uste dut orain dela gutxi susto bat egon zala. Gauz horiek kontutan hartu behar dira eta uste dut remedioa jartzea ez dela hain zaila eta denok ados baldin bagaude egin dezala. Erraustegiaren eztabaida oso luzea izan da Donostian, udaletxean. Orain badirudi egon da legealdi honetan garatuta egon da eta ez dakigu zer gertatuken hurrengo legealdian, ez? Baina, nik uste azkenean honetako horrelatuko eraikuntzak egiten direnean beti norbaiti tokatzen zaio, baina ez dakit ze balorazioa edo egin, ze konsekuentziak izango ditu Añorgako bizilagunentzat. Ez naiz hau, ez dakit. Etxebizitzaren asuntua arazo bat da, ez? Gazteak noski nahi dute bere auzoan geratu, ez? Baina egia da, Añorga txikin batez ere, hor etxebizitza handiagoak daudenez, salbentan dauden etxe asko daude eta nire ustez igual egin behar dena da etxe horiek jabeak alokabideen eskuetan jarri, hori Donostiako etxegintzaren sozietate bat da eta hortik ez dakit, baina igual aukera bat egongo litzateke Añorgako gazteek Añorgan geratzeko. Normalean izango dira jabeak Añorgakoak izango dira eta zuek baita ere hemengoak zarete, orduan babes hori alokabideren bidez ez dakit, baina tratatu edo itxi eta hori izango litzateke bide bat. Baina aukera daude eta bideak bilatu behar dira, ez? Ni saiatuko naiz eta normalean saiatzen naiz auzo guztietan lehen kontatu dizun bezala, hemen lagunak ditu bizi denak, badaki gutxi gorabehera nola dijoan auzoa, egia da bakoitza bere auzoan bere bizitza egiten duela, baina pixka bat nola bizi zareten hemen Añorgan badakit.